Ematen duelako, nolabait, hemengo itxas mundua, marinel mundua, balea arrabaze mundua, eta marinel orokorrean, marinel mundua ikertzeko. Bueno, hemen hasiko gara, eta hau, hemen, ez dago esan beharrik, hemen parte berrian ari gara. Gero ikusiko dugu ja mairu, amalago, amabost, amasigarren mendekoak, hori behaldean, baina hau berrik eta. Eta nonbait, behan zegoen eliza adibidez, ba, gotikoa izanik, orain, zerak, hormak eta gelditzen dira, ba, honen ordez, zarrak, gari batean, txar. Baita ere, Ameriketan da, emilitakoak, indiasetan eta emilitakoak. Eta bera ere, amala oma ostuetekin, bere familiko bat egin, oso batekin ero, gune zen, eta itakin ere, bai, itakin ere, juantzen bain ere, orduan oso gazterik hasi zen. Baina gero, oso gazterik hasita ere, gero bere zabilezia zeukan ikasteko, bere familietatik hor tradizioz ikaste zuten, ba, nola baite, marinela. Oso nahi, oso importantea, marinela, bat ez ere, gara eta marinela militarra da, gaur bat zen, eh? Emiziko abadeak eta oizkoa ere, politikoa nola izate ziren, ba, hauek ere, ba, zun dugu ez zen, gaur eta jututa hau eta bestea, eh? Arrantzak ondoren, arrantzak ondoren, nola baita altzen, jarea konpontzen, eta gero batez ere, gau, uste dugu, izan dugu gure historian, emakume kontua ez da saldurei, ez da idatzi, ez da kontuan hartu, eta dokumentazioan ere apenas. Dokumentazioa gutxi orain de asko dela, ba, italianoak etorri zirenean da, ba hemen, zerak, konserbak eta ikitziran, eta konserbak izugarrezko arrakasta izan zuen. Eta lehenoak, hain beste etorri ziren. Eta gero, emakumeak beste lan bat eik zuten eskabitxea, baina eskabitxea ez 18-19 garren mendean. Maoz, tamazigarren mendean, garbitu eta gero, epaken du eta zabaita dago. Azurrak induta gero, han egosi, oherre, eta gero ba, laurelakin, olioakin, ospinakin eta olako kupe txikitan sartzen ziren, eta ura, claro, arraina dauka, arrisku bat, bi, hiru, lau egunerako ja, konserbatzen ez bada, o gazitzen ez bada, otatik da. Hori gertatu, baina gero mandazainak barrukaldera, Gasteiz bidez, ba, Gaztela aldea eramatu zuten, Garizuma garaitzako. Orduan, ondo pentsatu da gauzak, eta emakumeak protagonismo izugarria izan dutia. Orduan, zer gertatzen da, historian, ez da gertu, ez da gertu. Eskutatu indigute, beti, ba, gizonen historiarekin ez dira asko agertu, eh? Baina bai, nagusionak eta horako bai. Baina, orain ja, pixkat reibindikatuta edo agertzen dira. Hori, ziren eta hor, mogimentua hor zegoen. Baina, portuen inguruan, portuen, labait, babesean edo. Eta kale estu hiek eta ikusi joan ez, zora garria dira, beste toki batzutan bezala, gora eta bera, ja, forman egoteko gaina, liberakoa. Hori, aspaldiko hori berria da. Eta portu da, kuriosua da, utriko dauka, pasaiak enduta, emengo porturik onena eta babes, leku, aproposa. Berez, naturak ematen duena. Naturak ematen duena, eta babesa. Hau, babesa, naturala daukana, gero, ba, ha visto, txurruka egindakoa, eta gero azkenean, azkenengo, moile hori, egindakoa. Hau, nik beti entzun duan ez, hau erromatarrak ere, titun berikun edo mutrikuko kokapen hori kontuen hartu zuten. Kontuen hartu zuten bereziki, ba, aproposa zelako, ba, ona, ba, bestera atortzeko. Ba, bakizue, itxasontziak eta gaitkiz ari zenean, beti portu bila. Beti portu bila, eta irudiak, balokan apatzen ikusten da. Eta hemen eta beste herri, biarritzetik bat horri, eta beste toki askotan ere, balea irudia gertzen da. Zer esan nahi du, ba, hemengo ikurra, eta hemengo ekonomikoko nolabait sustapena, baleatik zitorra, bat ez ere baleatik. Hola, bakigu, balean olioa, gara hartako hidroa. Bizkaitik egarritako mehatza, bartu handiak ere sartzen ziren, lehenbiziko hiru bat kilometrotan. Han, beho, lurrea botaz zuten, eta horretan, eta gero, haie, sartzen zuten, zerata, aletan, edo gailupatan, beste 8-9 kilometro barrera zuteko. Eta hori zan, Gaztelakin harremanak izateko eta